Falkonsen, o sea, el dios del mundo, está usted con una sala, o sea, está bajo palio, está, eso se ha hecho de bien. Sartúa, muñeteño, o sea, güe nortasuna que dúa. Es que Google es con un güe nortasunik. Nereta de Mistico euskera da. Euskera ematen dio, herri bateri, benortasuna. Igual da, euskera, española, francesa, alemana. Alemana, gertzen baiozu izkuntza, ze gertzen da. Euskerie esile apurtu. Euskerie de gauzerik ederrena, da moten dozkuna zer garien. Gure nortasune, euskeriek emoten dozku. Euskeriek. Nunga zazu? Ba, angoa, euskaldunai. Bueno, ba, euskaldunai. Ni naiz lotzatu inoz, eh? Kontzintzi hartu nunean, ni euskaldun entzera eta guztia, eta esan baina, zer da, jo, ni... Jo, nire ama euskaz bagi, nire aitake ba, baina ez diatea erakatsi, hau, jo, hau ez da posible, ikasi mirat, eta hor da zintzen. Hau, irakurri nahua, bueno, irakurri, ni ondiga ez zenbat urtikiko nahi zuen, hemen, arraze behiti gana, ok, eh? Arraze behiti gana, eta. Ama euskeriaren azken agurrak, jo, ni orduan, ba, gaztia, eta, bueno, eta hau irakurri txabar, bueno, piztu gaten izu bat barruan, jo. Euskaren asuntu mitzu zin niri nera alabak. Ze gauza, adek, amara, adek, zitzu nien, amairu bat urte, amaro, eta zin bai gumaten zen, nola zan zien? Zu zango zea, zea, espainola, ni ez, zan zietan, hori ez ezaten, no? Zas non oinen sartu bat, adi orduan hasi nintzen pixkat, narraten, i espaiaz, espaiola nire ez. Ni gelditu nintzen, iaia astuta euskerakin. Eta gero, ba, sortu zen, ba, poliki-poliki, umekin, andeño Zipitria, Elbira, eta gero beste andeño batzuk izan zian, da. Badu giro bat, Diala hoita hamar urte ikastolan, margaitaik eta nire gondek buraso ikastolan eta hola, kontra mintzatzen zutia publikoki, euskaren kontra. Oai ezabo. Edo kontra zenak hiltutzak. Edo ez dutzak ausart publikoki goatik kontra mintzatzea. Oai gehiago bada ikastola zabaltu da, klase lebidena badia. Giro hortan, eta pentsatuz, ikastoletan pasatu diren gazteak eskonduko direlaik, haurak ukanen dituztelaik, ikastoletan ezagiko dituztela. Egan ebita, urain hori, gero eta handiago izanen dela. Hala da, ene ikuspegia, esperantzaz betea. Hori horrein, ez dago bildurrik. Baina, ezateat, bai, asko entzutea euskera gozorten. Ba, ez dakit asko entzuten dut, baina nik ez dut entzuten. Nik ez dut asko entzuten. Pentsa bai, ikasleak eta dena egiten ariena karrerak euskera azta. Hor, ezate dutenez, ostik ateatzea dianean eta egite omen dute. Hori ez dakit, baina. Nidak itika astroletatik eta irten erdea egite dala. Etxian, euska ez pasatik zeiten, umieak euska ez dure ikesten. Ikastola eman, eta etxian, atatama erdeaz. Arrez dure euska ez ikesko.